Eskerrak ematea Inigo Leza eta Inigo Hernandezi, bere aurkezpen bikainagatik oso argia izan da, benetan, bai pizkat markoa kokatzerakoan arazoa eta gero ja zehaztasun teknikoak ematerakoan. Ikusita geneukan, zuen azterlanaren aurkezpenen bat amaitu gabe zegoenean oraindik, baina ja amaituta ikustea asko eskertzen da, eta benetan kalidade handiko lana iruditzen zaigu. Esan behar da, irailean betetzen direla 17 urte Euskal Y-koaren obrak hasi zirenetik, eta oraindik ez dakigula nondik lotuko den Euskal Y-ko hori Nafarroako korridorearekin, ezta? Proiektatuta dagoen Nafarroako korridore horrekin. Urteetan eta urteetan esan zaigu Ezkio itsasotik lotuko zela. 2018an ezagutu genuen azterlan informatibo bat zeinetan esaten zen lotuko zela Altsasu Gasteiztik, eta gero tarteka hilabete batean bai eta hurrengoan ere bai agertzen dira politikari ezberdinak bide baten edo bestearen alde hitz egiten, ezta? Azken egunotan bertan jakin dugu pixkat Ezkio itsasoren alternatiba berriz ere mahai gainean jartzen dela, ezta? Ikusiko dugu. Guk EH Bildutik hasieratik esan dugu bi aukera horiek ez zirela bakarrak eta bazegola hirugarren aukera bat eta askoz hobeagoa zela, eta zen gaur egun jada existitzen den trenbidea modernizatzea eta horri txispak ateratzea, ezta? Eta nik uste horretarako batez ere Miranda eta Altsasu artean EAEri dagokionez Arabako tartean uste dugu oso abiadura lehiakorrak lortu ahal zirela, hori ere abiadura handia da. Hemen entzun dugu zuen diskursoa abiadura handiaren kontrakoa dela, ez gaude ados, gure ustez zuen diskursoa abiadura handiaren aldekoa da, baino beste proiektu batekin. Eta gu ere bat gatoz horrekin, eta horregatik legealdi honetan ekarri ditugu hainbat legez besteko proposamen, interpelazio eta mozio, eta guretzat oso garrantzitsua da zuen azterlanak gaur ekarri dezuna erakustera, erakusten duelako teknikoki posiblea dela. Teknikoki posiblea da, eta datuekin frogatzen dezue alternatiba hori egingarria eta hobea dela gainera. Hobea izango litzateke plataforma berriak egin baino, ikuspegi ekonomikotik, ikuspegi sozialetik eta ikuspegi ambientaletik. Nik uste gainera jarri diozue oso argi datuekin eta baita ere grafikoekin guk esaten dugunean modernizatzea trenbidea hori zer demonio den, ezta? Nik uste erakutsi dituzuen irudiekin hori oso ondo ikusten da. Izango zen bikoizketak egin behar direnean, izango zen kortak egin behar direnean, alegia zuk oso ondo azalduzu nola erradio kurbatura horiek batzutan zabaldu egin behar dira, abiadura lehiakorragoak lortzeko, etzarete moztu azterlan hau egiterakoan eta proposatu dituzu, eta baita ere, geltokien berritzea, eta baita, uste eta aipatu dituzula, 3 geltoki berriren eraikuntza, ezta? Beraz, alde horretatik, etzarete batere moztu, ez da azterlan xur bat, esan dut da nahiko handinaia, nahiko ambiziosoa. Esaten nintzen, hala ere, ekonomia aldetik, askoz ere logikoagoa da, oraintxe bertan, mahai gainean, ofizialki planteatuta dauden plataforma berriak baino. Okerez banago, esan dezue, 2000 milioiko aurrezpena egongo zela, baino, esan behar da, errepikatu behar da, esan dudana. 2.200 milioiko inbertsio bat egiten, esan dut, ez dala aurrezpen bat inbertsiorik egin gabe, da aurrezpen bat inbertsio handiak eta potenteak egiten. Eta beraz, txispak ateratzen, jada existitzen den tren horri. Ikuspegi sozialetik ere, ikuste oso ondo azaldu ezuela, baita ere, askoz hobea litzatekeela, ze azken finean, orain proiektatuta dagoen, ofizialki proiektatuta dagoen plataforma berri horiek izango lituzkete 5 geltoki, eta zuen proposamenarekin, alegia jada existitzen den trenbidearen modernizazioarekin, 50 geltoki inguruz hitz egiten egongo ginateke, horrek dakarren lurralde kohesioarekin eta gizarte kohesioarekin. Hemen esan da, batak ez duela besteak entzen, ez da? Alegia, bi proiektuak eraman daitezkela aurrera, eta egia da plano teorikoan. Baina gero praktikan, ikusten ari gara, bi lineak eraikita dauden lekuetan, hori ez dala horrela. Eta agian EH Bilduk esan dezake eta ez zaio sinisten, edo trenaren aldeko plataformak esan dezake eta ez zaio sinisten, baina Airefek berak
esan du berdina datuekin. Beraz, uste dugu, azkenean, askoz ere, etekin sozialago handia izango lukela jada existitzen den trenbide horri txispak ateratzea modernizatuz. Eta nik uste ikuspegi ambientaletik ere dudarik gabe aprobetxatzea euneko oso handi batean jada eraikita dagoena logikaldetik ambientalki askoz ere hobea litzateke. Esan zitzaigun Euskal Y-koak esate baterako ez zituela kalterik egingo, badan alurpean joango zelako, ezta, da ikusten ari gara, zer nolako kalteak eragiten ari den, ikuspegi ambiental ertxitik, bakarrik Gipuzkoan 30 iturburu baino gehiago lehortu dira, eta ikuspegi ambiental kulturaletik ere ikusten ari gara azken boladan, zer nolako kalteak eragiten ari den. Paleolitoko giza aztarna zaharrenak biltzen dituen leze txiki birrindu da, akaso ez justo aztarnategia bera, baina bai alboan eta beraz aztarnak eduki zitzakeen beste zonalde batean, edo ikusi dugu azken asteotan nola birrinduko den bordele eta astorgalotzen dituen galtzada erromatar zati garrantzitsu bat Araban bertan, Gasteizen, Jundiz inguruan, eta baita ere neolitoko herriska bat, ez da, duela 5.000 urte ingurukoa. Oso interesgarria da, esan bezala, zuen proposamena, gure ustez, abiadura handiko proposamen bat da. Esan dezue, Burgos eta Gasteiz lotuko lituzkela ofizialki proiektatuta dagoen plataforma berriaren proiektua baino 10 minutu gehiagorekin, uste dugu ez dala esagerazio bat, eta Gasteiz eta Iruña artean, oraindik lehiakorragoa litzateke, 8 minutu gehiago beharko liratekelako, ezta? Baino, aipatzen ari garen onura guztiekin, eta hori ere, uste dugu abiadura handia dela. Eta nik uste, merkantzien alorrean ja alternatiba hau hartu da, ofizialki. Merkantzien alorrean alternatiba hau hartu da. Zergatik? Azkenean jaurlaritzak ere onartu zuelako, hain zuzen ere, hau zuek atera eta pare bat hilabetera, onartu zuen Arriola sailburuak, egia dela, merkantziak ez direla joango, abiadura handiko trenean, Jundizetik hegoaldera eta alderantziz. Beraz, zati hori gutxienez merkantziei dagokienez, onartuta dagoela esan daiteke, eta desastre horrekin batera, desastre bat esaten duze, urtetan eta urtetan agindu zaigu, abiadura handiko trenean eramango zirela merkantziak, eta hori frogatu da gezurra dela. Eta bigarren gezurra handia da, Europa kontinentalarekin lotuko gaituela abiadura handiko trenean. Ikusten ari gara azken hilabetetan, nola abenduan Frantziako garraio ministerioak atera zuen txosten garrantzitsu bat, esanez, 2052 baino helenago ez dala euro bat ere inbertituko Akize eta Hendaia arteko plataforma berrian. Beraz, nik uste, azken hilabetetan gertatu diren bi gauza horiek, merkantziena eta Europako gezurra, inoiz baino garrantzi handiagoa ematen diola zuen azterlanari, eta galdetu nahi nizuen, pixkat bi gai horien inguruan, ea uste duzuen horrek zuen azterlanari indar gehiago ematen ote dioten, ezta? Eta, nik uste ere, galdetu nahi nizuela baitare, zergatik uste duzuen enpeinatzen ari direla zenbait alderdi politiko ez bakarrik Euskal Y-kotik harago joan da, Euskal Y-kotik kanpoko loturak plataforma berrien bidez egiten, ezta? Posible denean, eta batez ere nik uste oso argi dagoela Arabako tartean eta Nafarroako tartean posible dela modernizazio obra batzuk eginez abiadura handiak lortzea, frogatzen ari da baitare Frantziako zatian, adekit zuen azterlana ez da sartzen horrekin, baina uste dut kontzeptua berdina dela, eta aipatu dezue pizkate testu inguruaren azalpenean, hori modernizatu egin daitekela, ez da, Bordel eta Hendaia arteko tartea, beraz, zergatik uste duzuen jarraitzen dutela, enpeinatzen, plataforma berriak eraikitzen, ez da? Nik uste lehenengo txandari daukionez, bi galdera horiekin geldituko naizela.